azkenengo 16 urteak pasa ditut bainu jantzian gabonetan, eta hemen gaude -10, -8 arte txortan, beraz, hotza. Inetik Alemaniara lanak ekarri gaitu hona, gure neskatilak ere 6 urte egin ditu, eta beste etapa baten bizitza honetan. Orduan, urrengo 3 urteak pasatuko ditugu berriz Indian. Kaixo, Xabier, aspaldiko? Kaixoneko, aspaldiko. Dana ondo? Ederto, ondo bizi gara munduan. Ja, 2026 hau, ondo hasi dugu? Bai, egia esan temperatura aldetik nahiko fresko, ohituta nagonerako, baina osasunez ondo. Fresko esan duzu, izan be, Indiatik Alemaniara jauzi egin jazauz, ezta? Hori da. Nik azkenengo 16 urteak pasa ditut bainu jantzian gabonetan, eta hemen gaude -10, -8 arte txortan, beraz, hotza. Duela 5 urte hon ginen, zurekin, azkenengo aldiz? Bai, egia esan, bizitza aurrera doia, gure neskatilak ere 6 urte egin ditu, eta beste etapa baten bizitza honetan, eta etorri gara, esan bezala, Indiak Alemaniara, azken 2 urteak Alemanian gabiltza, eta aldatu da, ingurua aldatu da, gure espiritua ez, baina ingurua bai, egia esan moldatu inbarrak izan gara ona. Alabia aipatu duzu, Xabier, Vicente Ferrer Fundazioakin, beste neskatilatxo bat be lagunketan zegoen, orduko hartan, komentatzen oztasun, jarraitzen duzue? Bai, eneko. Honek, proiektu hauek Vicente Ferrerrekoak izaten dira behin sartzen zarenean, neskatila edo mutiko horrek 18 urte, eta, lanean sartzen daner arte laguntzeko konpromiso bat hartzen duzu, ez? Orduan, izan zen duela 8 urte uste dut, eta orduan txen eskatilak zeuzkan 7, orain 15 dauzka, eta gero ikusiko dugu 18 egiten dituenean, nik uste dut proiektuan jarraituko dugula, berriz ere hasieratik dagoen beste mutil edo neskatila bati laguntzen. Gaur egun, esan dugu Munitzen bizizaila, zer keruan zaude, Indiatik Alemaniara? Indiatik Alemaniara lanak ekarri gaitu hona, nik Indiako multinazional baten dako lan egiten dut, oraindik. Eta, egia esan Alemanian, komplikatzen hasi ziren gauzak automozio munduan 2024an, eta erabaki zen, ni etorriko nintzela ona, kulturalki ni nintzelako indio guztien artetik gertuen zegoena, eta, etorri nintzona, etapa baten aputxoa buelta emateko hemen zegoen egoerari, eta zabaltzeko mundura. Ze Alemaniako bakarrik egiten genuen lan, Mercedes eta BMW-ren dako, oso proiektu polita dira, baina bi marka hauek Txinak moztu zuenetik importazioak asko jaitsi dira, eta orduan etorri gara apur bat enpresa hau mundura zabaltzera beste bezero batzuei saltzeko. Eta hola apurtxo bat lagatzen dugu egoera hobean, eta gero urrengo proiektora. Eguneroko asko aldatzen da, Punen edo Munitzen? Bai, asko aldatzen da. Hemen egia esan gauzak oso predezibleak dira, badakizu zer gertatuko den, pertsonak nola erantzungo duten, zenbat tardatuko duzun iristen ofizinara, eta India bestalde, beti da abentura bat, ez? Indiara joaten bazara, ofizinara iristea da proiektu bat, eta abentura bat, ez? Eta gero ez dakizu pertsonak nundi nora irtengo diren, orduan dago behar zara oso flexible, eta hemen dauzkazu bilerak, orain behatzen nahi ordenara joan, urrengo 2 aste terdiak dauzkagu planifikazioan firme, ez, bileretan. Beraz, guztik lan egiteko modu ezberdina da. Gauza batzuk alde onak eta beste batzuk alde txarrak eukiko ditu batek zein bestiak. Bai, hori da, zuk esan duzu. Ona eta txarra guztian dago, ez? Indiako estiloa oso ondo dago gauzak batean aldatzen direnerako, orduan Indiak balin badauzka krisialdi handiak, COVID-a dela edo ez dela, edo gerra bat dela edo ez dela, oso errez moldatzen da edo adaptatzen da egoera berrira, ez? Indioak berezko hori daukate, onartzen dute gauzak asko aldatuko direla, eta mentalki berehala jartzen dira proiektu berrira. Hemen aldera, Alemanian ez da horrela, hemen egia esan aldaketa datorrenean, inertzia handia daukate, nondi datosten, eta orduan konturatu orduko krisi baten barruan daudela, krisia oso sakona da. Beraiek berez ez dute adaptazio hori azkar egiten, ez? Ikusi duten 2 tokietan eduki ditut krisiak, eta ikusi dut Indiak daukala kapazitate hori adaptatzeko Alemania daukana baino hobea, ez? Hemen egia esan sorpresak ez dira gustoko, dena eduki behar da oso ondo lotuta,
eta flexibilitate gutxiago dago Indian baino. Baina, alde oso onak dauzka, nola ez, gauzak oso predizibleak direla. Badakizu nola amaituko duzun urtea, zer gertatuko den urrengo urtean, apur bat daukazu seguridade gehiago, ez? Eta izakeran, badako antzekotasunik, Alemaniarrek eta Indiarrek? Ez daukateneko. Antzekotasunik ez daukate, eta horregatik da oso txoke kulturala handia. Guzaiatu gara hemen liburu bat eman nien hemen goei, deitzen da The Culture Map, maparen kultura, izango litzateke itzulpena ez, eta apur bat esplikatzen du kultura ezberdinak nola ikusten duten, elkar nola ikusten duten ez. Eta hortan saiatu gara lan asko egiten, apurtxo bat empatia hori hartzeko ez, nik nola ikusten dugun Indiako lana eta gero Indiara joan eta nola ikusten dugun Alemaniako lana. Azkenean hartu behar izan ditut lankideak hegazkinean erekin sartu, batetik bestera eraman, eta ja orduan hasi dira taldeak hobeto funtzionatzen. Bestela daude justu bi estremoetan daude ez. Hiri ezaguna da Munich, ez dakit aurretik ezagutzen zeben, edo emundotzun badauen zerbait arreta berezirik emundotzunik? Behin egon da, behin aireportuen eskala askotan eginda, baina bestela behin etorrita egon den, opor batzutan 2-3 egun, eta ikusi genituen betiko Marienplatz, eta betiko zona zentrikoak, ez oso historikoak direnak, hiria nahiko berria da, Bigarren Mundu Gerra eta gero oso txukun ipinita dago, baina hiri honetan, nire sorpresa handiena izan zen, apur bat Gasteiz bezala da, ez? Daukazu berde parke pilo bat, dauzkazu animaliak hiri erdian bizitzen, ez? Eta dago sekulako errespetua, inguru giroari, animaliei, txurrindu bat hartu eta 10 kilometro egiten dituzu eta zaude, oraindik baso baten barruan eta hiri zentroan zaude, ez? Askotan hitz egiten da Manhattan eta New Yorken dagoela, ez? La Gran Manzana, egia esan ikuste Municheko handiagoa dela eta nik ez neukan nola irakurrita hona etorri garen arte. Oktoberfest jaixaz gain, bestelako ekintza edo jai ezagunik? Arreta ditu diguna da Gabonak zela ospatzen dituzten, ez? Azten dira ja nik uste dut abenduaren lehendabiziko astean, oso goiz, merkatuak prestatzen dituzte, eraikin berriak etortzen dira kalean egurrezko eraikin berriak, bakoitzak bere postutxoan jartzeko, ez? Eta oso ondo prestatuta. Guk ere badauzkagu Gabonetako argiak, dekorazioa eta kulturaldetik Gabonak ondo ospatzen dira Euskal Herrian, baina hemen infrastrukturaldetik sekulako montajeak dira. Eta oso religiosoak dira. Egia zen, mesetara askotan joaten da jendea, gazteak ere, ikusten duzu kultura hori Gabonak dira nik uste gehien edo sakonen ospatzen dituztenak hemen Munichen Oktoberfest eta gero noski. Eta inauterixak edo alatuztiak ja tejoka ditugu? Ez horren beste. Gabonen aldean gutxitxoago izaten dira egia esan. Ospatzen da, baina nik uste dut, Euskal Herri mailan bezala. Ez dago beste preparazio handirik, ez? Aurrera begira, noiz arte, hor? Aurten egingo dugu ja nik uste dut urrengo transizioa, buelta Indiara, segurazki. Uda eta gero izango da hori. Eta, bada apur bat egoera txukunago laga dugu eta ez dago hemen beste munduko bultzadarik eman beharrik eta Alemania alemanentzat da, nik uste dut hori beti eduki dugu buruan. Goetorri gara hona apurtxo bat lan egin eta turismo eta ezagutu apur bat Europako zona hau eta horrekin goiaz gero bueltan oroitzapen oso honekin berriz bueltan Indiara. Eta luzera begira angeratzeko asmotan? Guk luzera begira ez ditugu egiten planak eneko. Gure planak izaten dira 3-4 urte begira. Orduan, urrengo 3 urteak pasatuko ditugu berriz Indian. Hortik aurrera, ez dakigu, bizitzak nora eramango dituen. Gu munduan bizi gara, hori garbi daukagu eta holaxe, gure filosofia hori da. Oso ondo, Xabier, mila esker beste behin, guretako tartetxo bat egiteatik eta besarka destu bat. Beneko zuei eta urren arte, badakizue nun aurkituko gaitu zuen datorren urtetik aurrera eta beti prest tartetxo bat hartzeko debago jendarrei gorantzia bidaltzeko. Ederto, ondo segi, gero arte! Agur eneko.